Hey, brother, there's an endless road to rediscover. Hey, sister, know the water's sweet, but blood is thicker. Oh, if the sky comes falling down for you, there's nothing in this world I wouldn't do. Joan den apirilaren 6an, Bizkaiko Hipika Federakundeak Juan Carlos Iniesta presidentea buruzelarik, azken 4 urteetan bezala, ohiko errekonozimendu gala antolatu zuen. Miribillako trinkete frontoian burututako ekitaldian, Bizkaiko Hipika elkartetako kirolari zein gurasoak izan ziren protagonista, desfilean, diploma banaketan, zein ekitaldiari amaiera eman zion nuntzean. Horrez gain, erakunde ezberdinetako arduradunen babesa ere jaso zuen ekimenak, besteak beste, Bizkaiko Foru Aldundiko Kirol eta Euskara aholkularia dan Carlos Sergio Atxotegi eta Hipika Federakundeko presidentea den Jose Ignacio Merladet presentziari esker. Horrez gain, aipatzekoa da, egitasmoa Bizkaiko Foru Aldundiak, Eusport, Asfedebi eta Alkarbide erakundeak garatzen ari diren Bizkaian kirola ere euskaraz programaren baitan aurkitzen dela. Helburu gisa, kirol federazioetan euskararen presentzia areagotzea bilatzen duen alegia. Igo dezagun bada, euskara ere gailurrera.